Asko dira azken aldian izaten ari garen erronkak. Etxe bizitza, osasungintza, transizio ekosoziala, guzti horiek gure etorkizuna definituko dute halabeharrez. Haietako askok, Euskal Herriko mugez gaindi egiten duten erronkak dira. Orain, Europar hauteskundetako unea da. Europan gure ahotsa entzutarazteko unea. Herri bezala gure eskubideak defendatzeko, eta Palestina bezalako herrien eskubideak defendatzeko unea ere bada. Ezin dugu genozidioa onartu. Ekainaren 9an, zure herritik kanpo egongo bazara, ez ezazu aukera pasatzen utzi, eta eskatu zure posta bidezko botoa maiatzaren 30 arte. Europan ere, orain da unea. Orain, Errepublikak.